Emakume presoak etxerako bidean. Sistema patriarkalaren adierazle garbienetakoa den kartzela sisteman zigor krudelago bat jasanez. Espetxe errealitate gordina behin betiko amaitzea jendarte osoari dagokigu. Izan ere, emakume presoak izateagatik urte luzeetan are bakartuago eta are urrunduago egon izan dira. Sistema patriarkalaren adierazle garbienetakoa den kartzela sisteman zigor krudelago bat jasan. Honetaz gain, euskal emakume presoak ere zigor gehigarria dute, salbuespenezko espetxe politika. Honen ondorioz eta emakumeentzako izendatua dauden espetxeen eskasia dela eta euskal emakume presoen egunerokoa gizonezkoena baina zailagoa da. Emakume presoak etxera! Thank you.